para poder abordar el tema del aborto en su profundidad. El Papa Francisco habla de la falta de ternura y la falta de esperanza como dos claves para entender de dónde puede surgir pues la cultura de la muerte. Damos lecciones de dar vida. Estamos hartas, no pedimos perdones ni permisos a la carta. Que conste en acta aquí y en China, la mierda, el Varela, el gobierno y el foro de la familia. Patxa guztiak eta opusteiko guztiak harrituta galituko diala mugimendu feministak emango degun erantzunarekin. Nazio bat, herri bat, batu dalako abortatzeko eskubidearen inguruan. Emakume askeak izan nahi badugu Euskal Herri aske batean, abortua libre izan behar du, baina gehiago doako izan behar du. Egin duten legeak ez du abortua debekatzen, abortuari salneurria jartzen dio eta aberatzek igande eta meseta jungo dira eta hurrengo egunean abortatzera. Txiroek abortatzen jarraitu beharko dugu, baina asko zore baldintza okerra. Nik uste dut importanteena da erabakitzeko eskubidea, ez? Emakumeak daukagun erabakitzeko eskubidea azkenean momentu honetan ez dela existitzen, ez? Ba, ez gure gorputzetan, ez gure bizitzeko moduan, ez gure proiektuan, bez. Atrévete, ponte rebelde, despiértate, que el sistema te miente, deja de temerle, que nadie va a detenerte, levántate. Elisak demora guzti bizitza hartzen du argudio bezala, ez? Bai, gora emakumeon bizitza, gure bizitzan oso alde gaudela, bizi geran hone alde gaudela, eta nik bai ez, gora bizitza eta gora emakumeon bizitzak. Orduan presa dute ezatzeko! Bagoazen gorputza gaztintzena gorputza, gure gorputza, gure aderako! Jendea igual, ez dela kostientea, baina kostientea baldin dago, esaten du, ez dugu nartzen. Orain egiten dugu, eta ez dago delik, ez dugu etxo baizik, eta gainera administrazioak, edo zazen bideak, edo zazpiretzak ordaintzen dizute, eta biak hori da delitu, hori oso, oso gogorra. Badirudi Gallardonentzat eta Eliza Katolikoko zenbait sektorerentzat, guk ez daukagula gure burua erabakitzeko eskubiderik, ez garela sujetuak eta ganera tutoretza bat behar dugula erabaki zuzenak hartzeko. Nik uste dute teorian, emakumearen berdintasunean eta hainbeste urratz emondan itxurak edo horretan, ba honek erakusten duela ba benetan nungo. Baina nik uste dut kalien irabazi behar dugule borroka hau, eta kalien ulertu behar da bela jentiek, ba azkenien abortatzeko eskubide defenditzie ez dala munduko feto danak hil nahi dugu zela. Dala, gure bizitzako momentu konkretu baten, bitan edo hamarretan, erabaki alizeteko eskubide. Herrietan eta hiriburuetan eta plataforma asko sortu dira abortu honen inguruan eta horrek jarraipen bat izango dula. Eta gero lege hau onartu edo ez edo pasatzen dana pasatzen dela, espero dut gelditzea, ez, poso bat eta mugimendu feministan, bueno, beste kontu batzuk lantzeko ere balio izatea. Ze azkenean abortua puntua da, baina bueno, nik uste dut hemen abortatzeko eskubideaz gain gure gorputzen inguruko bueno, regulazioaz eta opresioaz ari gehala eta nik uste dut horrek jarraipen bat izan behar duela ezinbestean. Eta bueno, jarraitzia eta ez gelditzia, ez da, askotan hori gertatzen da. Olako burrundada bat dator eta erantzun bat ematen du, baina gero pla gelditzen da, orduan, ez, venga. Etengabe ematia eta argudioekin da gero eta gehiago izatea. Bai, naiz eta legie onartu ez erretiretik aldetik. Debate honek egon bideu beti hor. Generazio berria etortzen ari dela, da bos nahiko kostientea bere eskubideak eta ikusten dugu paletan nola ateratzen dira gazteak esan ez, nire gorputzan nirea da eta ez dute ez tabaidatzen beste gauzari buruz ez, eta da nahiko konfrontazio ideologiko. Idurre eskizabelek emozten idea bat, dine grina eta nire motxina nireak dira.
eta nik Bizkaiera jatorrin esango neuke nire tortoli eta nire bolie neurie die eta beste inoren apez.